Pilota zaleok, jaun Andreok arratsaldeon dizuela, Donostiako Atano hirugarrenetik hiru partida izango ditu jaialdiak, lehenbiziko biak, lauterdiko biak ikusi ahal izango dituzue. Beseriari dagokionez, Bajaikoak eta Senarrek neurtuko dituzte indarrak, batak 15 tanto egin behar, Bajaikoak besteak irabazi egin behar, eta baldintza desberdinetan kantxaratuko dira biak, eta hemen gertatzen denaren zain. Egiguren, eta bestetik berriz, maila nagusiari dagokionez, Altuna hirugarrenak eta Zubizarreta hirugarrenak jokatuko dute. Hauek ere, ba oso baldintza desberdinetan, Altunak 8 egin behar sailkatzeko, 13 multzoburu izateko, Zubizarretak 22 eta 7 irabazi beharra. Mikel Idoate, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon Xabet, arratsaldeon Bieto Zaleok. Bueno, ligasken hirugarren jardunaldietan askotan izaten dira horrelako kontu bihurriak. Bai, alaxe da, ez? Egia da partida errazak ez direla. Azkenean pilotariak askotan nahiago du irabazi beharra, 13, 14 tanto egitea, baina uste dut, ba bueno, gaur hemen Altuna kantxan izan da, 13 tanto egitea, ez dela asko zailago da, 18-19 tanto egin behar dituzunean, ez? Netzako irabazteko ere favorito da, eta pentsatze dut, ba bueno, finaleretan Jokin Altuna ikusiko dugula. Elena Azpeiti, arratsaldeon. Arratsaldeon, pikotea. Beno, hemen biataundarri izango ditugu, senarrentzat aukera erra da, lehenbiziko parte hartzean finalerdietan sartu alizateko aukera, Zubizarretarentzat zer esanik ez maila nagusian. Bai, eta nahi iruditzen zait ilusio handia sortu duela ataunaldean gaurko jaialdiak, izan ere bi bertako seme izango ditugu hemen, eta gainera bientzat ere partidu garrantzitsuak dira. Esandakoa, senarrek dauka aukera lan zailak, baina aukera bai finalerritan sartzeko, eta iraitzek aukera zaila, baina, bueno, ez da ezinezko aukirola da, eta badakizu hemen, tira, diru eta herrika aterako da. Bigarren partiduan, hain justu ere, 10 horrelako ba, Jokin Altunaren alde, eta aurrenengoan ere oso garbi joan ez Bakaikoaren alde, baina partida jokatu egin behar dira, eta ikusiko dugu zagertatzen dut. Ikusiko dugu, etenalditxo honen ondoren. Arratsaldeko 5:02. Donostiako Atano hirugarrena pilotaleku historikoan jaialdia B-serieko lauterdiko txapelketako partida batekin hasiko da. Bakaikoak eta Senarrek jokatuko dute elkarren kontra. Bakaikoak bitik bi irabaziak ditu. Senarrek bitik bat du irabazia. Baina Joanes ere tanto batzuk etorri behar, egin beharrarekin etorri da, 15 edo 16 egin behar sailkatzeko, bigarren sailkatuko litzateke horrela, eta 17 edo gehiago egingo balitu lehen postua berarentza litzateke. Baina bi pilotari hauek bakarrik ez, Egiguren ere hor da tartean. Bai, hori da. Zenean partidu polita, ez? 15 tanto egin beharra tanto desente badira, iruditzen zait gainera biak estilo antzekoko pilotariak izan daitezkela, da botera pentsatzen asko jokatuko dutela. Senarrek eskuinarekin egia da biadura handiagoa ematen diola, Bakaikoa defentsan, ba bueno, oso zaildu, oso pilotari sendoa da, zaildutako pilotaria. Netzako Joanes da favorito maila honetan beti, ze maila honetan gauzaz oso onak egin ditu. Baina eroitzen zait, Senarrek aukerak izango dituela. Ze bere eskuinarekin ere, agintzen ikusi dugunean, gero aurrera egiten du, orain ikusi dugun bezala, eta gauza politiak egin ditugu txapelketa honetan. Oso, ge aurreratu da. Erasoko Senar. Bai, bai, bai. Agintzen ari da. Bukatu egin behar, txokora. Oso ongi Senar. Hantxe zegoen, baina ez du eskuan behar bezala sartu. Bai, Senar. Erasoko tantoa Senar entzat, eta bai, oso erasoko. Bai, uste dut Senar ere erosoago dagoela askotan, ba, bueno, joko lasaian, joko klasikoagoan, ez, botera, eta baina berak badaki, ba bueno, joko klasikoan Bakaikoaren kontra irabaztea zaila dela, eta horretarako arriskuak hartu behar dituela, eta oso erasokor ikusi du denengo tanto honetan, aurrera eginez, ezkerrarekin gainera aginduz, bikain, taundarra. Irutza zait, Mikel, demora gutxian asko ez dela,
baina uda ere oso polita egin du eta iruditzen zait konfiantza handiarekin dagoela une honetan. Bai, eta gero gainera eskuinarekin abiadura handi ematen dio, ez? Eta edozein mailatan, baina maila honetan ere bai, pilota pixkat badago behintzat abiadura igotzen denean pilotari asko kasko sufritzen dute lehenengo mailan baino gehiago. Eta hori izan daiteke gaurko gakoetako bat. Olea luze. Epa, kontuz, bai. Irrist edo orkatila bihurritu edo zer egin du? Ba, ez, uste dut ez duela bihurritu, eh? Uste dut, pixkat irrist edo tokian geratu dela. Badute hemen ez eta sonbeldur pixka bat, eira. Eta perogailua, bai, bai, irrist egin du, irrist egin du. Badute bentur pixka bat zetasunarekin. Bai. Eta berogailua jarri dute, ez berez temperaturak alakorik eskatzen duelako zetasunaren beldurrez baizik. Ba, ez da bila hori horren seinale izan. Bana, lehen da biziko sakea oso luzea atera du bakaikoak. Berotzen ere atera ditu batzuk. Bostetik atzera joanak, hau ez hau bihurri, eta ezker horbanan, edarki baina. Ozongi, artista! Bikain, eh? Ez zen bat ere erraza, jokaldi hori egitea sake bueltan. Normalean, bolea zabalera jotzen da, aurkaria zabaletik txokora etortzen denean, pilota irekita gero eta kontrapausuan aurkaria harrapatzeko, baina lehenengo pilotaka da. Zuen zailtasuna jokaldi horrek. Eskutatu du azken unera arte. Erki egina. Ongi jasoa hori ere, bolea. Jaso. Jokoan. Ongi. Oso, eta erki moztu du. Bina! Bere burua saldu du bakaikoak. Abia duraz, ikusten da, beste puntu badaukala. Ah, eskuinak. Eta undarrak. Eta Jon Ander Albitxu. Beinaten botilero. Bai, Zubizarreta izan da, txapelketan honetan bere botillero, baina gaur bigarren partidua duenez, eta dena duenez jokoan, ba, lasaiago egon, eta batez ere beroketa lanak egin alizateko. Eta ato handar bat, haukian. Ez dezake, lehenbiziko partida osoa hemen eserita, pasa. Partida, ez da lehenbiziko sakearekin hasten. Hori da. Aurrez, hasi behar izaten dute lanean, sake bortitza! Kaina sakea. Sentsazio oso onak transmititzen, eh? Ari da senar. Oso solte jokatzen, konfiantzaz, erasokor, txispaz, sake hau ere bikaina. Bakaikoaren kontra luzaroan jokatu behar izaten da ongi. Ai. Eta fisikoki ere eutxi egin behar izaten zaio, berak eusten baitio beti. Bai, bai, bakaikoaren aurka bakizu partidak 22 bila direla. Normalean partidatik ez du inoiz alde egiten eta askotan ere ba pilotak batez ere gastatzen direnean bakaikoaren jokoak asko egiten du gora. Asko defendatzen duelako, partidak asko gortzen direlako. Baina ustu zen harrek badakiela hori eta oso erasokor jokatuko duela. Tanto honetan ere bai, txapelketaren lehenengo jardunaldian ziur nago pilotak da honetan senarrek atzera ingo zuela. Eta ze ez, gaur badaki arriskoak hartu behar dituela. Huts batzuk egingo ditu, noski, huts gehiagitxo, agian. Baina beste modurik ez dago, bakaikoaren kontra horrela jokatu behar da. Josu Igoa. Venga, Joanes. Erritarra du. Aholko emaile, botilero, bakaikoak. Kostautik, eman, bai. Erki eusten ari da. Iurri. Ordu.
Gantxo ona, pasa egin du. Lau eta iru. Bai, ba, partidu hasiera nahiko azkarra izaten ari da. Tantoak oso azkar. Berroita pilota gara besterik ez. Egia da pilota leku hau errematerako eta ona dela, oda pilota ibiltzen da. Lurrean. Eta aire zirugarrena, Joanesek. Asko dira. Akaikoaren sakea. Ezker Orman jartzen ari da sakeak. Baina abiadura txikixeagoan beti eta orain artekoetan ederki moldatu da. Sena. Eraman. Xamarrean hartu du eta txapapera. Bost eta iru. Bai, Bakaikoak alde hartzen badu markagailuan, zai izango da Senarrentzat irabaztea, eh? Bakaikoak ere alde hartzen duenean oso praktiko jokatzen badakielako eta abantaiak oso ongi kudeatzen ditu. Joanes. Altuna. Erne. Takoak jarrita ja da. Ai, normalean alda gelatan jartze dituzte eta gaur hemen den agurtze duen. Horre errebote atzean dagoen gelatxo horretan. Ekarrekin noski, takoak jartzen. Sobera loratutako errestoa, bete-betean goiko txapara joan zaio. Sei eta iru. Zokide egiguren eta ezkirotz dituzte. Ezkirotzek ligaskan jokatutako hiru partidak galdu egin ditu. Sakea luze, baina bai, barruan. Zorro, sake celebrea. Osongi. Irekitzerik izan horbeetik, hori gaizki joa, eta ez da txapa gainera iritsi, lau eta sei. Ba, eguzti dut joan esek eiago izitutu behar duela ezker paretan, eskuinera jokatzen badio, hemen kontrakantxara atera behar du Senar, bestela Senarrek eman egiten dio, eta orduan erasora pasatzen da. Ezkerrarekin aldiz, arazo handiagoa ditu Senarrek, eta Bakaikoa gutxi ari da, zonalde horretan insistitzen. Aurrea zen ondo, aioiz. Egigurenen eta Senarren artekoa azkoitien jokatutakoa. Azpeitiarrak irabazi zuen 22 eta 17. Errematean. Oso ongi ere. Eta Bakaikoak berriz 22 eta 16 irabazi zion Egigureni Tafallan. Senarren sakea. Azpitik, Eraman. Bila doa. Horregatu da. Bila joan da, baina... Bera, gontza jo, baina gustatzen zait duen ideia. Hau da, ia da... Senarrek duen jokoaren zatak, gian ez dela jokoa proposena, ez? Horren, hauno erasokor jokatzea, baina ez dut, Bakaikoaren aurka, irabazi nahi badu behintzat, hori da jarraitu behar duen estrategia. Eta
egia da tanto batzuk galduak dituela, lau, zuzen ere, baina uste dut, ideiari dagokionez, ideia zuzena dela. Hau da, arriskuak hartu, azkar jokatu, pilotaka da asko ez dio, eta alduen bakoitzan aurreratu, eta herrera errematearen bila. Venga, Joanes, sakei iman biak gion. Eta beste dena, velozideakin, anketa... Gosta lan da, jaiz? Epeako egingoik, bat gehiago jokoik, dominatzen ia, jaiz, presaik ez euki. Oidek, venga, eh? Igoaren aholkuak senarrentzat, ez bakaikoarentzat eta albitsurenak senarrentzat. Sakeak 7, erreferak 5. Galdutakoetan dago aldea, bakaikoak 3 egin ditu, senarrek 1 gehiago. Baina Etxarriarrak bakarra galdu du. Ataundarrak 4. Sake arro. Gantxoa. Erra zeldu da. Berriz ere aurrera. Oso biurri erki jasoa. Zokora erra pilotarra. Oinetara. Arro arro jaso senarrek. Atzera egindu bakaikoak. Bostetik luze. Berriz ere txokoa nahi izan du. Tanto gogorra hau, orain arteko gogorrena. Txokoan utzi du iritsi eta txokoan luze hemen du. Bolea ederki. Jaure bakaikoak nahi duena. Tanto gogorra, pilotea duak, aurkaria pizka desgastatu, nekatu. 23 pilotaka da, azken tanto honetan orotara 89 eta Zubizarreta 3.a ondoan duelenak. Irei Zubizarre eta Arratsaldeon. Opa, Arratsaldeon. Aurtengo txapelketan botilolarenetan ikusi zaitugu beinatekin, baina gaur lan gehiegizkoak ziren, ez, biak uztartzea. Bai, gehien bat ondoren jokauko balu adibidez, ba, posible izango nionin, baina bueno, aurretik jokatzen nahi da beha, eta nire beroketa itxeko eta, ba, bueno, ez dit, denbora ikematen, eta bueno, maixu hona ekarri da, osak nik uste ondo ongo dela. Alare, ari zara, eh? Orain arte behintzat, pikin bat lehen partidu jarraitzen. Zer moz ikusten ari zara? Bai, hain, nahiz ikusten, aurki hasiko nahiz berotzen, baina, bueno, nik uste dominatzen nahi dela, tanto batzutan ikusi etenetan behintzat, bere aukerak aide aukitzen, eta izango ditxula irutzitzat. Gero, Joanesek asko defenditzen dut, ez to, bate erresa gartzen, baina, bueno, ikusiko da bernola juten dut. Hemen izan zineten, elkarrekin entrenatzen, pasaren aste artean, bainat eta zeu, zer modu joan zen entrenamendua, konfiantzaz iristen altzara gaurko partidura, Iraitz? Bai, saio erren genuen, materialan aukeraketan ondoren, biok haitu ginen, eta egia esan ondo, saio oso politia eta zitzaigun, eta alde hortatik guztua. Nik uste, ba, bueno, nerea ondo inda etorri nahizela, txapelketa oso ontzear, nik nere partetik daun guztia jarri dut, eta bueno, gaur ba, aurkari oso gogor baduket, baina bueno, nik nerea behintzet ondo indan entor. La urteko ibilbidearen ondoren egokitu da eguna onenaren kontrari joko zara gaur Donostiako pilotaleku mitikoan. Bai, eszenario oso politxe, azkenen esan bezala, ba, bueno, la urte pasatxo inditut, profesional mailan eta lehenengo aldi izango dut, bere aurka konpetitzen detena. Gaztexagoan itzela entrenatzeko aukera bai eukinun, pare bat aldiz, baina bai, konpetitu lehenengo aldi, osak, bueno. Erreta hondi bada, noski, netzako, ba, bueno, beti esan dut, gaur egun daun hobena dala, eta, ba, bueno, bere aurka jokatze, ba, ilusio hondie ematen dit, eta aldi bere, ba, zailtasun hondie dauke, baina, oixe, guztuan ator, ilusio hondigin ator, eta segiako, nahi zaleten guzti ematen. Nola, pentsatzen duzu egin diezaiok ezula min espezialistarik ondienari? Bueno, ez da erresa, ez azkenen, ba, bueno, beti esaten dut, puntu debil gutxi dauzke jokinek, baina, bueno, individualetan nik uste danok lehenengo golpek oso garrantzitu izaten dela, asko sakau barko dut, ba, bigarren pelotazon aukera ukitzeko, eta, bueno, gero, ba, bueno, beak iniziatiba hartzen donetan, ba, segiauk naiz bat gehiu ematen, eta betiko apurrukau azkene arte, eta bertzen muzatzen dut. 27 jokin altunari irabaztea ba aldago? Bueno, aukera egongo da, ez, oso zaile da, konsiente naiz, realidadea, ba, bueno, sailkatzeko oso aukera gutxi dauzketela, baina, bueno, azkenen aurreko asten esan nun ni tanto bakoitze ondo iten foka behar nahizela, eta sailkatzeko aukera eukitzeko tane horrek emango dit, ez, tanto, ba, bueno, tokatzea egiten ondoin, sakatzea egokitzen mazait, ba, ondo pentsauta jun, errestatzeare tokatzen mazait berdin, orduan, ba, bueno, ni pixkat enfokea horri nahi dut, markadorea pixkataztu, eta alik eta gehiena disfrutatzea egiten ez. Beldurrik ez?
Ez, beldurrik ez. Bueno, errespetu jartzen do, baino ez dauket galtzeko ez errazkenen, esan duen bezala, babenetzako sari handi bada, bere kontra jokatzea, aukera matematikokin iritsi nahi ziru garen jartu naldea, eta alde hortatik oso guztua nahu, eta bildurra ez, respetuan oski, txapelduna handi badalako, baino gogokin ez hor. Suerte izan, Iraiz, eskerrik asko. No, eskerrik asko. Gogotsu, eta ilusioz gainezka taundarra. Aino, eta aurreko tantua hemen zoragarria jokatu. Ahai. Bakaikoaren gantxora iritsi eginda eta nako bikaina egindu txokoan. Bakaikoa bera ere iritsi eta jaso, baina senarrek bukatu du. Eta orain partida berdintzeko tanto bakarrera jarri da. Beina senar. Zazpi eta zortzi. Ba, jaskoari da eskuinarekin jokatzen senar, botera, hor abiadura berezi ematen dio pilotari, eta bakaikoak asko sufritzen du. Egia ezkerrez defendatzen duzunean, bazkenean, ba, bueno, golpearen joera naturala pilota irekitzea da, ez? Orduan, zaila da, defentsan ezkerretik ezkerrera jokatzea, baina gila da, askotan saiatzen ari dela irekitzen, bai irekitzen duenean ere ez du kontrakantxara aukari ateratzen, eta orduan osanarrek eskuinarekin. Ba, erasora pasatzen da, eta mina hundia egiten dio. Senarren sakea. Bana, Bina eta Iruna joan dira. Berriz berdintzeko aukera. Eta lortu du! Jasotzeko sakea zirudien horre. Bai. Ez du lortu. Zortzina. Eta Jokin Altuna ere hemen txendut, Xavier. Aurrera. Bai. Jokin Altuna, arratsaldeon. Ardin. Lehen bai lehen, hasi nahi duzu edo bukatu nahi duzu elkarrizketa berotzeariketak egiten hasteko edo? Bai, bai. Ondo behuta atean nahi dut, gaurre, eta bai hoxe. Titain, elkarrizketa eta behotzeko gogokin. Bereziki, ondo hasteko partidua? Bai, ondo hasi nahi dut. Partide, egia esan aurreko partiduk oso ondo hasitut eta gaurre alaxe nahi dut, ez? Bueno, pres nau, ez bali ondo astere baki gertatze daukela erki asko, baina bai, esan dizutena. Bintzat nik ondo atean nahi dut eta nire gauze gonduin. Batez ere gero, zazpi egin behar dituzu, zortzi egin behar dituzu, sailkatzeko eta mairu multzoburu izateko, baina, bueno, beti ere buruak gero ez pixka bat lanean hasteko, beti ere lehen bai lehen gauzak egin dago beto. Ba, iru digo, be, netzako gara litzeke hoi, ez? Lehenengo iristea zortzi tantoa. Eta lortzea, ez, elkapena, baina, bueno, aste guzti normal prestatut, partidu, beste partidu guzti bezala xe, eta nire helburu goita bitia da, eta hasieratik topeatea nahi dut, eta sensazio nahi eutxi, eta berri lortzeten. Iraizu Izarreta, beste maila bateko pilotaria, itxuro batean, baina jokatu beharreko partidua. Bai, lehenko nesan, aukeraketan, behak irabazi duna menotea, izena handiko, bueno, bai urrutiri, bai larrai, eta lego niñaki hartola ire naiz azkeneko kontatu ala lesina dutean hemen zortzina zigozten. Zerbait ondo ikien nahikoan seinale, hemen balin badau, eta nik nire ikia saiatu gara uket, beti xatet kontrari guztik hemen arriskutsu hiela, eta nire joko da importantea, eta hortan zentratuko naiz. Batez ere, kantxaren erdia hartzea da zure helburua? Ba, hala nahi nuke ez. Lehen gongon gazte izan asmatu nuen, baina, bueno, kanpotik emateu kantxan erdigunea hartzea esateanen, gauz bat izateala aurrera pauso bat ikia, baina beti esaten nik kantxan erdigunea hartzeko aginduin behar da. Ez bazu agintzen kantxaren erdigune hartzea oso zaie da. Eta hortako pelota eman inbertzaio eta beste baino abiadura gion ibili pelota, ez? Eta hortan saiatuko naiz. Atzo beste behin Labriten sekulako garrantzia izan zuen sakeak. Gaur ere hala izango dela gutxez dizu? Bai, seguro baietz. Partiburu ikusten nahi da ze garrantzi duen. Eta, bai, Aitorre sakatzaia handi da, baina unai kreston izen maila dukeneak utzizun. Eta unai behagin zinun behatzi tanto ez. Eta bai, partiburu sakatik mina hondik ikustei alde batetik edo bestetik eta oire ekit esakatik. Suerte izan, Jokin, eskerrik asko. Eskerrik asko. Amar eta zortzi aurretik da. Senar partida irauli egin du azken bostantoa jarraian eginik eta orain etenaldia bakaikoak eskatu du egin dezagun geukere. Beaz bazak aurreatzen erabat behintzet. Mota obliga. Hoidek.
Eko askotan kostaut digotze igor. Altura egitzeko eman gor. Egun aurre hain, hoin bezala. Eta zabaltzeko ere zaukek aukera garbik. Hor bain bezala hanka eta hor mineitek. Ondo, eh? Ondo bain, eh? Inga. Eta gauza raro egin be, eh? Bai. Honekin askotan pazintzia galtzek. Segin hori. Venga, bainate. Saketik, eh? Venga. Amar eta zortzi. Gazten aurretik. Bakaikoaren sakea. Bakaikoaren errestoa. Sakea senarren esku. 125 pilotakada daramatzate. Bi etenaldi eginik. Lehenbizikoa senarrek eskatua. Bigarrena. Bakaikoak. Oraintxe 22 minutu partidak. Ongi jasoa. Gantxoa. Abia duran ongi gestio eman. Bakaikoa. Erki, jeitxe egin du. Hemen ezker orban sartu. Ongi landu handu, tantoa. Erki. Oso, ongi defentsa. Ikain. Eman egin dio. Tantoko horra. Luzegi. Ezker orma undiarekin eta luzegi. Betiko oran txean jodu. Eta ez du behar bezala neurtu. Lauterdiko arrastoa Joanesek. Amaika eta zortzi. Senarrek egin duena orain arte, sekulako meritua du. Ze bere jokatzeko modua ez da hau. Baina berak badak irabazi nahi badu behintzat horrela jokatu behar duela eta partia osoan zehar oso erasokorari da jokatzen. Aurrera pauso bat eman du, bere kantxan kokapena ere desberdina da, bigarren kuadro terdian sartzen da irez jokatzeko eta Bakaikoak ezin du hortik atera. Eta ia da pilotak adasko egoera zaian jo behar izan dituela Senarrek, tantonetan adibidez, ezkera irez eta bar eta bar. Baina ia da, orain arte behintzat, ongi ateratzen ari zara jola bere jokatzeko modua eta bere estrategia. Bakaikoak galdu duen bigarren pilota izan da hori. Senarrek lau baditu galduak, baina egindakoetan aldea handia dago. Lau Bakaikoak 9 Senarrek. Orain luze, eutsi Joanesek, bila doa, eder, benetan. Ongi landu du, bere buruari errematerako abagune polita sortu dio, eta aurreraino joanik, zeinen ederki pausatu duen. Txokoan, ezkerrez, ez, gantxoko joeran. Ha, ikusik, Bakaikoa zabalera zikoa da. Oso polita izan da. Airez egindakoetan ere, harrapatu du Bakaikoa. 12-8, 10 egindako jada Senarrek. Eta Joanesek, ea buruari buelta batzuk emango dizkio. Bai, bai. Horatu, 15 egin beharra daukala, sailkatu alizateko. Eta 17, multzo buru sailkatzeko. Bere alagara partida honen bigarren erdiarekin. Amabi eta zortzi, Senarra aurretik. Eta partidak daraman bidea ikusita, izan daiteke, honi uste maldima dio, jakina, izan daiteke Bakaikoaren zat sailkatzeko arazoren bat. Bai. Eta orain etenaldiaren osteko hau, garrantzitsua da. Bai, urrengo hiru tantoak netzako dira oso garrantzitsuak. Ze 15 eta 8 jartzen bada aurretik Senar, orduan bai Bakaikoa beldurtzen hasiko dela. Baina orain Bakaikoa bi tanto jarraian edo egiten baditu egia da. Partido soberdinuta egongo dela eta errazago izango dela 15arren aurrean. Gatza handiagoarekin ikusten dut orain Bakaikoa pilotakada bakoitzean dena ematera. Baina hori egin zaio. 13 eta 8 eta esku hori ez daginik santu dute dagoen. Dezente heltzen dio. Bai, izan daiteke. Izan daiteke bai. Denak du eragina noski, eskua gaizi badu edo pilota sartu bazaio edo eskua justu baditu, ezin daiteke unekoen jokatu.
baina bestetik ere ez da bat ere erraza jokatzea, ba bueno, gaurko senarren kontra. Azkenean asko aurreratzen ari da, asko ari da agintzen eta gainera markagailuan daugukan egoera dela eta askotan ere pilotariak ba bueno, atzera pausa ematen du eta ez du uneko unean jokatzen. Baina iruditzen zait senarren meritu izaten ari dela, gaurkoa. Oso ongi jokatzen ari da. Eta lehenengo tantotik gaina, lehenengo tantoan airez hiru lau pilotak da jarraian jo ditu eta ja mezu bat bidali dio Bakaikoari, ez? Gaur ez dugu zure modura jokatuko, baizik eta nik nahi dudan erara. Eta orain arte hori betetzen ari da. Aurreratu egin da Joane, ongi. Ona, hau, ziztu eman dion. Eta gero, gantxoa, heldu eginda eta arro-arro dilindan jarri du pilota, luzea bolea hau. Kantoko horra. Ongi, osongi bildua. Hau ere, tantoko horra jokatu dute. Hogei pilotaka da, jada eunda irurogeita emezortzi. Hogeita bederatzi minutuan joak. Ba, itanto honetan goitik zehatu da Bakaikoa defentsa egoeratatik ateratzen. Ongi funtzionatu dio. Jokaldiak. Eta tanto garrantzitsua lortu du. Meisake abarreskuratu, bere pilotatera. Baina ganez, tanto oso ongi gure zaurreatu ga, aldatu da horretu eta jaman diagu batuta ikutezu. Venga, azkeneko sakia bezala izan duela oso ona, eta faten gaurria, bale? Eta bihotzen diau txapa, eta azten gau tanto dominetzen. Aurrekoa, zugiru azaz zugin. Venga, Joanes, venga. Gaude hor, venga. Hai, azken tanto honetan venga. Ikusi dugu, Joanes, gehiago ematen eta saiatu dela erritmoa bizitzen. Bestela, senarrek mendean hartuta eduki du luzaroan, pentsa, sei eta hiru aurretik izan da. Bakaikoa, eta gero amairu eta zortzi. Senar, alegia, amar eta piko partziala, lortu du. Badoa Jones. Ona sakea. Baina, erki jasun. Ai, oso arro sakatzen du, Joanesek. Txokora, erki. Luze. Horregatu da. Eta... Baina hori ingortzi. Berriz ere. Ai, goitik ari da asko saiatzen. Hau ere, tantoko horra, zabalera. Erra! Kalitatea, handiko jokaldia egin du. Hau ere, zerraza. Senarrek pilota horretara heltzeko, baina urrundik joan behar izan du eta jasotzerik ez. Ba, bi baditu. Boleaz. Zabalean bukatuak. Bakaikoak, biak oso oso politak. Beste, ama bost pilotaka da. Ehunda laurogeita amairu, hasiera bi pilotari hauen arteko norgehiagokan espero zitekeena baino laburragoa izan da, piloteo gutxiagokoa, baina orain asko gogortzen ari da. Gerreun pilotaka da, aurki gaindituko dituzte. Bueno, Bakaikoaren erreakzioa garrantzitsua, bere interesendako funtsezkoa. Eta mairu marka joan, bostantora besterik ez helburua. Bai, ezkerparetan hori da, Bakaikoak oso arro sakatzen du, eta ezkerparetan jotzen du pilota, baina pilota ez da erortzen. Abiadura puntu bat falta zaio eta horren arro ere aterata pilotak gora egiten du ezkerpareta ukitzean, eta ez bera. Eman egin dio, baina kanpora. Amaika eta amairu. Denbora. Senarrek
Etenaldia eskatu du Ataundarrak. Eta guk 18garrenera arte besterik egin beharrik ez daukagunez, botilero eta pilotarien arteko solasak entzongo ditugu. Bialdi zo zintzili garrik. Denbora ematen baik atzea garrik. Zan jo horrezker pareta joik eta irez jarri aiz. Tanto gara izan ditu baita baina. Artu demora hor. Eta ike botea gartzen baiz, eman altura, jarri zintzili behire. Hiru tanto egin ditu bakaikoak segidan. Amairu eta zortzi aurreratu zaio Senar, baina erreakzio polita orain. Bea aurreatzen ari deko hain pixkat. Eta parioak oso oso gorri ziren. Eman altura horre, hasi aurretik, baina orain bi tantoz aurretik doa, baina urdin kantatzen ari dira. Eta 140 ezkondutako parioak izan dira partida hasi aurretik. Sakeak 11, errestoak 13. Eraman Senarrek. Ezkerra irea. Ongi, horra eman egiten dio. Bai, eskuinarekin kontrakantxar ez baduzu bateratzen eta mugimenduan ez badu diotzen, hankaldien jotzen badu eman egiten dio. Eutsi bakaikoak. Ongi hor. Ezker asko bilatzen badio, gaikoaren zato behar, orain asko ari da zonalde horretan, ere horretan insistitzen. Aurrera egin du Senarrek, jokaldia bebetik Arruan. Eta bikain irekia, amabi eta mairu. Bai, eta da pixat bakaikoak ere atxeen aldi ostean egin duen aldaketa. Hau da, ezkerrean gehiago, ezkerrarekin gehiago jokatzen nahi du aurkariak eta asko insistitzen ari da. Hor ezker paretan, Senarro saiatzen da aurreratzen, baina bakaikoaren zat ongi dago hori. Erantzat azkenan, bigarren hirugarren pilotak adan ez bada laugarrenean izanen da, baina beti etortzen zaio gero errematerako aukera. Eta gero ere bai, bakaiko askotan, bizkata gobiatuta dagoenean, goitik ari da ateratzen, bere buruari denbora ematen. Endika Palategi, arratsaldeon. Arratsaldeon, Elena. Beñat Senarren kuadrilakoa, familiai tartekoa ere bai, okerrezpanago? Hoi da bai, lehen usutxi eta zuk esan ez dumezela kuadrilakoa. Eta hemen txea, ba, leheneo partiu dioia gozatzen da aldi beren da subritzen ez. Ba, bueno, aukera egin dago hain ba, finalerta iristeko, hain, bueno, amabita amairu, bakaikoa bain egin gertu zeo, eta espero ba, finalerritago txarteloi lortzea hor. Zer moduz ikusten ari zara, Beñat? Ondo, bik, bai Joanes da bai Beñat behare ba, partio nahi diken, fisikoki partidu gorra diko, eta bakoitze ba, sake haukenen ba, min egiten duz, hor, bain Joanes lautanto taka da erreskan sartu dio, eta espero duain ba, Beñat ba, beize sake berreskurau da, hogeita birista, da, amazazpi azpiti iraztea Joanesi. Egun bete-betea daukazu, gaurkoa, aurreneko partidu honetan kuadrilako eta lenguzu txikia animatzea, eta bigarrenean berriz botilero lanak egingo dituzu Iraizu Lizarretarekin. Hoi da, bai, azkenean, bueno, ata un herri txiki daukau, da azkenean danok ematen gara alkarnekin da ondo, eta bueno, bai, aurten ba, estreniago zainei, zireitzei ba, botilero lanetan launtzen, eta esan, ba, bueno, bai, bea da nire asko disfrutatzen nahi naiz, ba, ibilbide honetan, ba, bueno, firmauko genunez, ba, txabelge eta asiran, ba, final aurden eta, ba, jokinen kontra azkeneko gardun aldin, ba, aukera txokin iristea, ba, finalerri doita, ba, kiu, lan zei dauzkeula jokin egin, baino, baino, no, ireitzek berea ematen hon, eta behintzet estu hartzen duen jokin. Bilotan ibilitakoa, edo endika? Bai, bai, infantietan goiz xamarrutzin honik pelota, baina bai, Beñat egin da, bai, bikote izan dago hor, bai, irula unibiltzeien, Beñat Josu Etxeberria baita da
Zanita hoxe, geho bestela alare naiztako izutzien un pelota afizioa beti izan dugu, bai baina eta bai iraitzua afizionotan jogatzen, tokin jogatzen zuelare toki guztia. Haute ginen eak animatzea eta, bueno, baina profesional eta jo dila, ba, suertoi daukau eta disfrutatzen, bai, bai bilio ondaz, bai. Bukatzeko, ze gomendio ze aholku, aholkurik emateri baldin badago, irez bizarretari partia horretik, jokin altunaren kontra jokatu horretik? Bueno, nik uste, ba, Iñakin kontra horreko asten tafaia nintzen berrin ez, berea eman, bate beldurri be, galtzeko zer ez dauke azkenen, ja premia hondia da, jokinen kontra batzea, eta bueno, azkenen lauterdin, baki, azkenen errezetazin da, baki, ondo sakau, geho bigarren pelotazioa aprobetxau, da, defentsan, ba, bueno, ondo restau da, aukera daunen, ba, tanto bukatzen saia, bez, baina, aberra bertzea teatzean. Teoria, errezagoa da, praktika baino. Hoi dudik ezin, asike, aber, aldana ingo dut, aber, estu hartzen duen jokin, hoi da. Ederki, ba, saiatu zeu ere gozatzen partidua. Eskerrik asko, Endika. Eskerrik asko, Elena. Erki bihurritua iritsi eginda, baina jasotzerik ez du izan. Ataundarrak. Eta saikapena tanto bakar batera dauka bai, dagoeneko bai. Bakaikoak erreakzio polita izan du. Bai, jokatzeko modua gainera erabat aldatu du. Tanto honetan oso ongi ikusi da. Bixat behira, hemen ja hor senarrek iru pilotakada jarraian nahi dez joak zituen, horreko pilotakadan esaten nuen, eta bixat agobiatuta zegoenez goitik ateratzen saiatu da bakaikoa. Orduan senar airez jokatzera behartzen du, senarrek botera egiten du min gehiago airez baino, eta orduan hasten da berriro ere bera tantoa dominatzen. Agobiatuta dagoenen bakoitzean, defentsan, erasoan, berdin dio, baina pilota asko arrotzen du, eta hor senarrek arazo gehiago ditu, ba bueno, erritmoa bizkortzeko garaian. Azkenean bakaikoa saiatzen ari da hori ez, pixka territmoa lasaitu nahian, eta senar guztiz kontrakoa da, nahi du. Hiru pilotaka da, joko azkarra, tantoa azkar bukatu. Berriz ere, partida etetea. Hor aurrera du jentza jo. Eskubikin paitea hor, ez dugu aukera jokatu baino. Berotzen daudela ere, bakaikoaren imagen ere kuriosoa da. Ze pilota hartuta sakiak egiten hasi da. Egia oso arraro ari dela sakatzen. Pilota oso harro. Hor kantxan erdi hartu da. Frontixe, txapatik, lau metrora edo jotzen du. Ja, buruz buruko sake bat balitz bezala, eta ez betik. Zufan sakia buguen nuan bezula denak. Eta ikusten bezu, ez dela egin bote hon bat, baina, biltzen ez du bizka, baina ekin bezu boti perfecto, bota hor putz guztiakin eta sartu zua. Baina, behera gotik edo gorasio gotik ateratzen den, eta ze abiadura ematen zaion. Bai, oso betik ari da sakatzen bakaikoa, eskua bebetik sartzen dio. Aldea handia dago. Atzo Lasok sakeari abiadura eman zion, eta ezker horban ere askotan sartu zuen, eta asko zailtzen dira horrekin. Sake zeginik ez du ere indik Joanesek giba ditu zenarre. Eherki, luze luze. Txokora. Gainean, direkin zen saiatu da. Ona. Abikoa. Eta garrantzitsua. Bai. Sakea berreskuratu du. Berreun eta berrogeita amazazpi pilotaka da. Berrogeita bi minutu. Ederki irten zaio arremateago, oso ongi ere. Zapilota atera erabakitzen. Zainak dute. Iataundarrak. Ez dira urrunekoak, bata eta bestea, bata gipuzkoarra, bestea nafarra, baina bizarrustiren magalbanatakoak. Auzo herriak. Senarren sakea.
Eta sakea. Eraman, bakaikoa. Gantxoa. Otez jarri da. Minat. Eman dior. Eraman, eh? Eta bat gehiago jotzera behartu du, baina oso ongi joa. Motz-motzean, txapa gainean izan da, eta aski. Amabost eta amalau. Sen arraurretik, eta eun gorri. Ez, eun urdin kantatzen ari dira une honetan, tanto bakarraen aldearekin. Ba, epilota hau gehiago ibiltzen da. Berez ere frontixean ez da horren beste ateratzen, betik ibiltzen da gehiago, senarretza eta proposa. Noski, hor jokoa bizkortzen saiatzeko. Eta dandoretan, hozako songi egin ditu. Gorri erentzuten ari naiz, pare-pare da. Trabesak. Eraman, bakaikoa, antxoa. Eta antxoa. Eman egin dio. Hemen aurreratu eginda. Erki irekia, kanpora joan zaio. Aurreko orman dezente irriste egin du eta kontrakantxan egin du kumpa pilota horrek. Bueno, ba, bakaikoa finala erdietan izanen da. Amabost egin ditu, beste bi egin beharra multzoburu izateko. Arrisku handu da zuen jokaldi honek. Pilota gainera etorri zaio, atzera ba, egin du pausoa gainera senarrek. Hor sartzeak azuen zentzua, ze... Venga, Joan, esongi, horosongi aurreatik, ez dintzatzen patia, aurreatuta, pilotak entzea, baina... Sakeakin arazo larriak ditu bakaikoa, koso deseroso partida osoan zehar. Otilerorekin askotan egonda, bueno, horreta zizketan, atxenaldiak baliatu ditu sakeak egiteko, baina gero partida hasten denean arazo larriak ditu sakeak egiteko garaian. Oso arroari da sakatzen. Sake zeginik ez duetan behartu ere oso gutxitan egin du. Aukera garbirik apenas etorri zaion. Sake errematerako. Hau sake honena. Hau hobea. Jaso senarrek. Gantxoa. Gurutzatu egin da hemen berandu xamar, senar. Ongi joanez. Gorra tantoa. Bai, hau ere gorra, bai. Bakaikoa boleaz. Senarrek txokora. Iritsi eta jaso ormabikoa. Erra tantoa, artista. Nio. Beste hogeita. Lau pilotaka da. Zenbaki biribil biribila. Irureun pilotaka da. Berrogeita sei minutu terdi. Asko gogortu da norgehiagoka. Auspoa. Erki berotua biek ere. Genekoa. Ea nola errekuperatzen. Eta horri behizte, demora zartzeko. Senarrek eteraldiak agortuak izango ditu, nik uste hiru eskatu dituela. Saskira dator, albitzurekin. Ez da, ez da asko. Iberria, onda zuketezun azkenekoa. Horrekin ibili. Bideok ite lehenengoa. Berri berretare. Berri, Jota berria. Rekupera utatea, eh? Venga.
Saque, dike, baina. Venga, Ala xe da. Ez medio markadora, eh? Agortuta ditu. Gure imardia, venga. Pilota berria. Pilota berria ateratzeak badu zentzua, bai. Azkeneko txampa, joko azkerra egiteko. Pilota berria behar. Oso ona zakea. Baina jaso bakaikoak. Gantxoa jarrita dago Joanes, ezker hormara. Ezker horma hondiekinarekin, orain ireki. Hemen du. Orain jozaltzen den. Oinetara jokatua eta tanto. Amaseina. Asko aurreratzen da senar, aurrean jokatzeak badu bere arriskua. Saiatu behar du, baina egia da bakaikoa guztiuta mabigarreneko atxen aldia zeroztik, maia asko igo duela. Eta egia da, ba ezkerrari asko duzten diola, bakaikoak ez dakit ezkerra eguneko unean duen, baina dena jartzen ari da kantxan. Joanes Bakaikoa. Tanto bat gehiago behar du multzo buru izateko. Gaizto. Eraman. Hori ere, bazterrari itxatxia. Joanes Bakaikoa. Final erdietan izanen da, eta gainera multzoko lehenbiziko gisa. Batean larri ibili da. Bai. 6 eta 3 aurretik Joan eta gero luzaroan senarrek mendean hartuta eduki du, baina doa. Arra! Otorea benetan. Bueno, emezortzi eta amasei. Eta orain etenaldia. Bigarren etenaldi luzea, baina jada aukerarik gabe geratua. Senar, Elena. Bai, eta egin du keinu adierazgarri bat, neuri iruditzen zait, ez? Hortxe aldageleretarako bidean zela asarra bezala ikusi dugu. Lehiakor izan da, eta bakaikoari irabazteko gaitasuna erakutsi du, baina aurretik egigurenen kontrakoa galdua zuen, eta gaur irabaziko balu ere, 22 eta 18 irabaziko balu ere, elkarren artekoetan, ja, kondenatu alitzateke senar. Partidako azken etenaldiragoaz. Emeretzi eta amasei. Bakaikoaren emeretzi garrena. Pilotaka da bakarrarekin egina. Hemen txeguzue. Amaiko pozoitsua zen, hau egindako zat zenbatzeko modukoa, aurrez beste bat utzi du senarrek. Amateko bat, eraman gabe. Emeretzi eta amasei. Eta bientzat psikologikoki egoera... Bai, bai. Bakaikoak datorren astean finalerdia jokatu behar. Eskuak zaindu behar. Zaindu egin behar. Eta senarrek berriz aukerari gabe geratu eta bai, gero... Partidutik irten da, ikusten bai. Da horrelako jokaldietan. Eta ala da, azkenean aukera galtze dituzunean, pilotaria partidutik irtetea, normalena da.
Labur-labur badare Gorka Altuna, beste botileroaren mendet, Gorka Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Bueno, tramite utxalda, gaur arratsaldekoa? Ez, azkenen, bueno, tramite finale erditan egoteko zortzi tanto inbeharra euskela ustet, jokinek, eta, bueno, egia esan guain de hoxe itzetzen atxu, ez? Partiduat gehiago bezala hartu beharra dago, helburu ez da ez zortzi, ez amairu itxea, berriz egoita bia aiatzea da helburu nagusie, eta, bueno, egia esan behare hortan oso azkarra dat, oso kontzientzia duta dau, ba, bueno, gar, hogeita bi tanto itxare garrantzitsua dela, eta oso maila ona idaiak ustean aurreko partutan, da, bueno, gaurre gauzea erralitzeka, maila horri ustea. Bukatzeko, bain ere baino hobeto ikusten ari altzara, aurtengo lauterdiko txapelketan lehen guzua? Bueno, zaila da, esatea bain ere baino hobeto, ez, azkenen jokinek, bueno, bai guain, da, bai, betian erakustaldi handik indakoa da, baina bai, egia da, ba, Eibarren de oso ondo ikusi nun, aurreneko partu izateko, eta lehen gonde egia esan, erakustaldi handia entzun, da bai, oso ondo hain aiz ikusten, baina ez dakit, behin baino hauet hori gehiagia esatea izango litzeke. Eskerrik asko, Gorka. Bale, eskerrik asko. Oso ongi behintzat, zalantzari gabe, esan daiteke. Bai, bai. Baina erakustaldi handiak egin ditu Altunak jokatutako bi partidetan, Artolak han bolada batean estutu eder bat eman zion, baina bigarren erdian jaun eta jabe izan zen, eta lehengo igandean gazte izen Aixe menderatu zuen jaka. Eta hemen senarrek aukera garbia izan du, Bakaikoak berriz ere eskuin bolea zabalean bukatu nahi izan du, oso arroa salduta geratu da, baina senarren jokaldia txapara. Bakaikoaren azken sakea. Eraman eta barruan. Txarrera joan zaio, Pumpalaster jotzeko ere beranduegi. Eta bila pilota hainbeste igotzen denean ja kontrola erabat zailtzen da. Amazazpi eta hogeita bat. Arpika penean osik ikusten dut botela asterrean biztatik altzen duela. Pilota, horregatik ez du pilota jota ez du asmatu. Bakaikoak. Beñat Senar. Ez da finalerdietan sartu, baina oso itxura. Bai, bai. Aurtengo B serieko lauterdiko honetan. Niri gaur ere asko gustatu zaitzen ara, eh? Batez ere jarrera aldetik. Hau da, jotari asko azten da horrelakoak egiten dituenean, eh? Bere jokoa ahaztatzen duenean, partia eskatzen, bueno, duenera eta estrategia aldatzeko aukera duenean, eta inoiz baino erasokorrago ikusi du Senar, hausko aurreratuz eta momentu batean partia eskuan izan du. Hauza da maila honetan hasieran aipatu dugu Bakaikoak asko jokatzen duela. Ordu Beñatek ez du bukatu, Bakaikoak ere ez. Men luze luze tanto gorra, ere. Oso gorra. Ezker Ormarantz, ordu aukera Etxarri Errak, deja da Arroxamarra, gainean da ze tantoa. Partidako piloteatuena eta gorrena. Txokoan. Ederra. Tau. Eta ez da iritsi. Oso gorra izan da. Hogeita zortzi pilotaka da jo dituzte azkeneko tantoa denetan piloteatuena. Guztira, 369 pilotaka da. Eta Senarren irudi horrek lehen bizi etzanik. Eta gero Ezker Orman bizkarra jarrita eserita bere nahi eta ezinaren iruditzat
balio duen irudia da. Apiazu partidua. Egin jarrak egin ditu. Ahal izan duen guztia egin du. Baina egiturenen aurka azkoitian. Azken unera arte, antxe parean joan ziren. Eta azkenean errazegi aldegin zion bai. Egigurenek eta horrexe kondenatu du. Bai, azkenean, beno, ere rentzako ere ustut, agian alterdia ez da modalitate errazen hasen arrentzat, eh? Ziruitzen ziruz burukoan errazago joka dezakela. Hala ere, lehenengo partidutik azkeneko partia honetan uste dut, asko ikasi duela senarrek eta baitik prozesu horretan murgilduta dagoela, eh? Zenbora gutxi dela ma profesionaletan eta bueno, profesionaletara moldatu behar da alterdian ere, baina eritzen zede gaur merito hondiko partidua egin duela eta detailetan egon dela garaipena. Bakaikoak ere aurkariak beti limitera namaten ditu eta aurrere horrela izan da, baina oso ongi planteatu du partidua senarrek, gauzak ongi egin ditu, baina detaile batzutan bakaikoak irabazi dio partidua. Hortxe ikusi dugu irudi aski adierazgarria, beinat lurrean etzanik eta irudi berean falta, zerbait falta. Beno ba, berrogeita emeretzi minutu eta amar segundoan, ordu betera gabe, 669 pilotaka da. Ea ze irakurketa egiten duen irabazleak, eta ea eskuak nola dituen finalerdiari aurre egiteko. Joanes Bakaikoa, zorionak lehenik eta behin. Eskerrik asko dena. Bueno, zeus narketa, orantxe ikusi dugun partidaren inguruan. Ba, mentalki oso gogorra izan da ez. Jokatu dituan partiduetan gogorrenetako bat zantzari gabe. Fanekin oso gogorra neukala, bere kontra. Eta gainera oso bertzi jarrezai partidua ez. Partidaldi aldera berak fantai hartu dit. Joiz, asko sufritu dut, eskuarekin nahiko lanekin ere, eta nahiko lan. Eta bueno, oso harro nago, buelta eman dio alako. Eta bueno, orain egun gutxi ditut, semifinaletako, baina bueno. Saiatuko naiz tope rekuperatu eta maila hobetzen pixka bat, behar dut maila hobetu, nahi badut helburu handiagoa lortu. Bueno, zeu eskarmentu askoz ere handiagoko pilotaria zara, 8 urte urtarrilan egingo dituzu profesionaletan, 6 final, 4 txapel, horietako 2 lauterdian. Halere, bere aurrenengo, lauterdikoa, promozio mailakoan, aurkariko gorra da izan da. Bai, oso gorra da, ki. Oso pilotari ona dela, oso pilotari majoa ona, proiektzio handia dauka gainera, debutatu zuenetik asko betu du, errematean oso serio dago, eta hori, banekien, zai leukiko nola bere kontra, eta honen hau padiot omendik aurrera, gaur asko sufritu dut, hemen txapelketa eta denagan beharra dago, eta bueno, esan dizuana, sufritzen abil pixka bat, baina bueno, saiatuko naiz, rekuperatu, eta harik eta maio beren ematen, eta ea, disfrutatzeri dauka. Bueno, sailkatu bakarrik ez, multzoburu bezala sailkatu zara, horrek esan nahi du, jokatzeko moduan baldin badago, hasiera girreren kontra, jokatuko duzula finalerdietan, pentsatzen dut, zu ere, jokatzeko moduan izango zarela, esan diguzu, eskuetatik justu zaudela. Zalantzai gabe jokatzeko moduan, bai, hemen, deno, gizate ditu gara zotxoak, eta, bai, egia esan txapelketetan, zait asko tanto bat ola eskuko mina hundirik, eta oraingoan eskuko mina desenteko dauka, baina nioko aitzakirik gabe, hori reto bat gehiago da, eta atope eskua sendatzen saiatu, eta nioko aitzakirik gabe ospitalean presto gunez. Bueno, ez dakigu, eta pentsatzen duzuk ere ez duzulula jakingo, noren kontra momentuz jokatuko duzun. Bai, espero dut hasierren kontra ez, berak irabazi du horregotea, eta bere kontra jokatu beharra dukat, eta nik hori dut buruan, gainera merezi dut, nik ere hori nahi dut. Eta ea ez duen ezer larrik, eta horregoten den, honena opeda jut. Ba, saden datu esku horiek, osatu, eta zorionak, Joanes, eskerrik asko. Eskerren. Joanes Bakaikoa, gustura, naiz eta asko sufritu. Senar orain harrapatzeko denborarik ez dugu izango, baina estatistikak hemen txe dituzue, egindakoetan pare-parean amairuna egindako izan dituzte, galdutakoetan dago, postanturen aldea Bakaikoak, lau besterik ez galduak, senarrek 9. Arrisku handiagoak hartu ere egin ditu, eta galdutakoetan dago aldea, egindakoak, sakez oso gutxi, bat Bakaikoak, 2 senarrek, errestuan galdutako bat ere izan du senarrek, eta gainerantzean, biparetaz bat bakarra, senarrek dotore egindakoa, hasiera xamar hartan,
Dejada Santo Bana egin dute. Airez zazpi etxarriarrak, sei ataunderrak. Postuta bat bateikoak. Bi senarrek. Eta luzesia goiota. Iru. Joanesek bat beinatek. Pilotakadak horotara irureun eta irurogeita bederatzi. Airez joak berrogeita amazazpi. Bakaikoak irurogeita emezortzi. Senarrek, ez da erraza, eh? Irurogeita emezortzi pilotakada jotzea partida bakar batean. Airez, Mikel. Ez da erraza, ez baina bueno, gertatzen dira, ez? Gero eta gehiago gainera, esango nuke buruz burukoan eta gehiago gertatzen direla horrelakoak. Eta gila gaur, ba, bueno, partida oso gorra egin dutela, pilotakada asko jo dituzte, lauterdian egun pilotakadatik pasatzea bada marka, eta gaurkoan da. Eta ordu betera gabe. Hori da, ordu betera gabe, hau da, erritmo bizian jokatu dute, eta partida egia da, ba, oso gorra egin dutela. Partida gorra izan da benetan, beste erabateko espero dugu orain, sakatzaile pikainak dira biak, errematerako grina eta gaitasun nahundikoak oso favorito da Jokin Altuna, bikain jokatu ditu eta Zubizarretak badakizue oso lanzaiak dituela. Hogeita bi eta zazpi irabazi beharko lioke egungo izar nagusiari. Altunak zortzi eginda sailkatzea lortuko luke, amairu eginda multzo buru sailkatuko litzateke. Batzuetan lehenbiziko biak irabazteak hirugarrena tramite soil bihurtzen du, beste batzuetan bai. Tanto batzuk egin beharra izan bai, da. Naiz eta bi garaipen garbi lortu. Hori da, aurrekoan Jokinek esan zuen, ez? Batzutan gertatzen da puntu bakarrarekin finalerdietara pilotaria pasatzea eta beste batzutan ba bi partide irabazi eta hirugarrenean tanto dexente egin beharra. Gaur 8 tanto ez dira asko, baina uste Jokinek ere buruan hori duela, ez? Amaitu tanto egin, lenda biziko bezala partidara pasa eta batez ere irabazi. Ze irabazteak ere bueno, bolada honean murgilduta jarraitzeak suposatzen du, konfiantza handia ematen du, eta astetik astera jokatu behar denean, horrelako dinamikak asko eskertzen dira, eta partia asko horrela ere irabazten dira. Orduan, aurra mezketarrak zalantzarik ez dut, 22 garrena duela buruan. Altuna hirugarrena eta Zubizarreta hirugarrena, nor baino nor gehiago Donostiako Atano hirugarrenean, hirugarren asko, baina lehenbiziko izateko helburuarekin bi pilotari. Segituan gara. Kantxaren erdiraino joani. Sakea, urdin. Gazten arentzat. Bai, Zubizarretarentzat, hor, markain horrelako abantaiarekin irabazi behar duzunean, funtsezkoa da, ezinbestekoa, hasieran alde handia hartzea. Eta aurkariaren beldurrekin ere eta tensioarekin jokatzea, ez? Bestela, ezinezkoa izango da Zubizarretarentzat. Mutilak, bueno, nik artekari gehienak eserite ikusi ditut orain arte, ez dakit seinalea den lanik ez dagoela, edo Benjamin, arratsaldeon. Arratsaldeon, momentuz ez dago ezerre. Nabarmen, Altuna alde. Ta azpitik egan, 1.000.000 geldituko luke, eta ez tatatzen, 1.000.000 ez tatatzen. Beti papeletaren batein alduzue? Guain ikan ez, partidu honetan, leheno bai, baina bain guan ez, guan digatzi gabe. Ederki, eskerrik asko. Zuei. Egun amarri onartuko lukete gainetik, baina amarreko hori falta. Hasi da partida, Jaun Andreok. Ezkerka da luzea, Altunak. Eta ibili eginda pilota hori. Bai. Espero baino lehenago, etorri zaio gainera, iraitzi bat eta huts. Bai, arrestoa bikain izan da, eh? Sake ona, baina arrestoarekin ja jokatzera bortxatu du Zubizarreta. Zubizarretak hor, ustut, arrisku, bueno, badakigu arrisku gehien duen eremua bi garren kuadro inguruan dela, hor motzen eta efektuekin mina handia egiten duela, eta hortik asko ateratzen saiatuko da Jokin. Jokin saiatuko da bai goitik eta bai behitik ere, ze goitik ere Zubizarreta, bueno, rematean badaki, baina goitik ez zioa bidadure karagarri ematen, eta hoitik esaiatuko da pilota arrotzen.
eta gero aukera duenean manoskian ketara jokatzen saiatuko da. Baina esango nuke Zubizarretari hobe dela goitik jokatzea askotan beti baino. Betik ere efektuekin eta arrisku handia duelako. Ireki altunak jaso Zubizarretak. Ongi eraitz. Oso luze. Erasora pasatu da Taundarra. Txokora. Beste aukera bat. Kantxoa zabalean orain. Ikagarria, lehenbiziko tanto piloteatu ba oso gorra. Ona. Ireki altuna. Ongi landu eta bikain bukatu. Lehenbiziko kantoan lau pilotak da izan dira, bigarren honetan 21. Esko mugitu beharreko gainera, bientzat ere. Gaixe gore baukek ematea, motxiga. Zare, bale, bale, ondo, ondo, ondo. Venga, alture gaixe gore manda, venga, Oso ondo ello, que oso biziago, venga. Oso biziago. Venga, hartu belda, ondo arnaz hartu, bale, venga. Eta alaxe ikusten dugu, bai. Ba, ikusi dugu hor defentsan, ez bixeta aipatzen genuena. Altuna hor defentsan dabilenean, edo Zubizarreta erasoan dabilenean, altunak bere buruari denbora eman nahi dio, eta horretarako pilota arrotu. Eta hori da botilleroak eskatzen ziona. Hor eskuinarekin arrotzen baduzu bixat gehiago arrotzen saiatu. Sakea. Ez doa, baina jaso. Gantxoa. Moinetara jokatzen ari da. Zubizarretak berak ere bai, ireki jokinek. Txokoan. Arraro, atera da, pilotari. Poskaren bai jodu, aurreko horma. Baina erne paileak. Askotan pilota horrela ateratzen denean, adirudi agian, ez? Txapan pilotari jo duela, baina ez ez txaparen gainean garbi izan da. Baina oso arraro atera da. Baina bai Koskaren bai jo du. Hemen ikusiko dugu. Gora egin du nabarmen. Bai. Hiru eta huts aurretik favoritoa lehenbiziko sakea Zubizarretari egokitu bazaio ere. Jaso. Pilota kada bizia berriz ere. Altuna. Oso ongi altuna, erritmoak aldatu ze, hor pixka dago jatzen denean, goitik ateratzen da, eta gero ja pilotaka da luzea bilatzen dio, hanketara, botera joka dezan frontisetik urruti. Lau eta hu. Venga, ezker baita bilatzen maiok, venga, leotortzak pelota, bale? Ata hundik. Venga, lase, rekupero. Sei hortan. Jarraitzaile dezente. Torri dira gaur, Donostiara. Hankat dago batzen bai, bale, venga. Lehenbiziko helburua ez dute lortu, Peñat Senar ez da. Bigarren mailako edo beseriako txapelketaren final erdietara igaro. Bigarrenarekin askoz ere zailago dituzte gauzak. Baina, ireitzen helburua tantoz-tanto joan eta bere maila erakustea da eta kantxan gozatzea. Artolari irabazi zion, 18a zikoa zela hartu zuen Iñakik, alegia min hartzerako ere erki estutua zuen. Ea gaur lortzen duen. Altuna estutzerik. Erki altuna eraman, botez jarri da amezketarra. Ireki. Kortu da hor.
Beste aukera bat, txokora efektu handiarekin, eta oso behartuta Iraitz. Bai, hor aukera txoken bat eman dio. Bai, hor gantxoarekin okertu da, zuzen abiatu da zelako Zabalera Zubizarreta, eta ara jokatu du, Altunak, baina... Bost eta huts, aulkira etorri da Zubizarreta. Zuzenean, egin dezagun utxarte bat. Lasai, i. Hoi, eskuiz hartzeekenen, i. Venga, itzein dago, paite biago txapan gain, za gainean jota hor, bai, aire ebitatzeko, bale? I, geho beha boteare mina, ite, bai, zagiten ezkerra gain atza izagatatzen, bale? Eta motxin hartzeekenen, anketak rekorri ondi, ia? Venga. Egon da, hoi, venga, eh? I, bain, sak hartu harri, bale? I, urrungo tanta, bale? Bai. Lasai, segiren, bai, bale. Azkenen horra, bipa usa horrein da, bipa eta osoa, oso ondoa. Venga, kastare oso ondoa. Venga, segi. Aproitzatzea, bale, eta horti omoitu, bai? Venga, eh? Labaren dandu maldiaten, eh? Ose, neonek jo inen, no? Zela beti beha izan dut? Asa, i. Presak ahume, bale, i. Anticipa hau. Sakeak bost, terreferak esperantza. Altuna agintzen ari da eta Zubizarretak oraingoz ez du lortu ez tantorik eta ez da bere jokatzeko modu horrekin efektuekin eta Altuna behartzerik ere. Altunaren sakea. Zubizarreta hor aukian ezinean nabaritu dugu, ez? Esatazioan beti nagusi Altuna izaten ari dela eta bera oso gutxitan pasatzen ari dela erasora, ez? Eta badirudi ez duela zulo hori ikusten. Hori eramaterik ez du izan, sei eta huts. Bai, partida azkardoa, Altuna erabat eroso, Zubizarreta ezinean. Zubizarreta aurreratu balitz, bai. Beste gisa bat ez ikusiko genituzkea osak, baina Horita. Favoritoa sei eta huts. Elena! Hemen txendugu, Pablo Urtasun ere ondoan eserita, Pablo Urtasun, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Txirrindulari hoia, Kerpar Mataldeko zuzendaria. Nolatan, Atano hirugarrenean? Ba, bueno, nahiko pelota azalea gara eta Atanon egon gabe geunden eta, bueno, lehenengo aldia gaur hartu erabaki dugu etortzea eta Altuna gainera jokatuta, ba, ales eta todo, ez? Altuna azalea? Bai, nik uste dut oso ondo jolazten duela, historian egon den oberena ez dakit baldin bada, baina oso gertu ongoa eta ondo jokatzen du oso ondo eta espektakuloa da eta, bai, gustora. Ez duzu ez aldi txarra aukeratu? Bai, bueno, azkenean normalan hor ondo irabazten egoten direnak jarraitzen ditugu eta bueno, ba, oso pelotari kompletua ona eta gustokoa ikusteko. Zeu esprintera zeinen lautardian espezialista izan galtzenen pelotari izan bazinen. Bai, bueno, explosiva ninten, igual lautardian explosiva izan beharko zara eta agian ondo emango zitzaidan, ez? Bueno, demoraldi bikaina burutu duzu taldearekin. Bai, egia da, Buelta Espainiako emaitzekin denboraldia ba, ikusgarria egin dugula, oso denboraldi ona, eta bueno, ba, normalean ez duzu espero horrelako emaitzak lortzea Buelta Espainia batean, baina bueno, horrela mantzen, eta bueno, hiru garaipenekin oso pozik. Eta galdera datorren urtean, zuzendari lanetan vale. Talde berean jarraituko du Pablo Urtasunek. Venga. Bueno, zintzen dari lanetan jarretuko dugu, ikusiko dugu ea non gauden, ez? Laster argituko da? Bai, nik uste dut ja laster jakingo dela eta bueno, aldaketaren txoren bat egon daiteke. Bueno, ba, onerako izan da dila eta segi partidaz gozatzen eskerrik asko, Pablo. Osondo eskerrik asko zei. Pablo Urtasun. Lauterdiko joko az gozatzen. Zazpi eta huts aurreratu da Altuna.
Azirudien, zortzi behar alditu, torrax, zortzi behar zuena. Baina zortzi eta huts aurrera zerik ez du lortu. Eta Iraitz, hain trebea da horrelako jokaldietan eta ez da asmatzen ari. Eta sakea berea izan duenetan, bi pilotakagatan altunak egitea lortu. Bai. Bai, normalean zu baino hobea den pilotari baten aurka jokatze duzunean, sentsazioak ez dira honenak, ez beti agobiatuta zaudenaren sentsazioa daukazu, presio handia badirudi pilotakada batean bukatu behar duzula, eta normalean utxegite gehiago izaten dira horrelako egoeratan, ez? Patxada puntu bat behar duzu bizarretak bere bere burua ere lehiakor sentitu. Ia beti defentsan ikusi dugu, eta horren izan duagien erasurako partiduko lehenengo aukera, eta ez du bat ere asmatu. Beno, ba, zortzi egin ditu altunak, beraz, eiraren bila, final erdietan izango da, bederatzigarrena ere bai, aurrera egin du Iraitzek, eta, ja, ez dakit begize harka ikusi egin duen, ohartu egin den, edo, bitekena. Bai, askotan somatu ere egiten da, akarian ondagoen. Sakez egindakoak, hiru altunak. Gure gaiztoa. Sakez lau, amarreta bat aurretik Jokin. Bai, alde handiegia dago. Iruditzen zaiz, Zubizarreta pixka talde honekin ere sufritzen hasia dela. Eskotan ez, endur estenikoa ditzen zaion hori ere izaten da. Jendu guztia begira, altunaren kontra, ezin partida uzatu, ezin lehiakor sentitu. Hori minutu besterik ez partidua, tiru egiten ospiotak da gutxi dira. Hori dut izan zuzitzen hasia dela, altaundarra. Ea, tanto gogor bat ikusterik daukagun, biskalterak ere agintzea behar du. Ederra. Oso, hau. Eman dio galanta. Eman egin dio. Amaika eta bat. Zubizarreta berriz ere atxeten gunera ator. Segituan gaituzu da. Segituan gaituzu da. Segituan gaituzu da. Segituan gaituzu da. Gora datzuzia. Kampua gehi emotuzia. Venga, i. Segu, i. Bat, botea gotzen gau aldala. Bigarren pausoi. Venga, bigarren pelazio aurre egin, bale? Venga, baietz. Hauen, diosa. Ego, sakaude egin hortan, ikerre, sondo sakaude, eta bigarren pelotaz ez tega proetxa. Bai, venga. Venga, segiren, venga. Resultan pentsoe, bai, venga. Urrungo tanta, venga, bain gugartu herria, ama bain aurretio gugartu herria usake, bale? Indarka itxu beharren da oso ondo. Eskuekin bat jo, eta geho aireako besadaen da oso ondo, venga. Omotzen joko, balez? Ez dezala horra irea sartu, bai. Enga, etze? Enga, tazkene gorreztu ez dela, bai. Atzeti aurrera gerri ondo sartu, bale, altura egin, bai. Enga, haupa ire, etze? Segi hortan, enga. Amaika eta bat, altunak zortzigarren tantoa egitearekin batera ziurtatu du finalerdietan izango dela, eta tanto berean galdu ditu aukera matematiko guztiak Zubizarretak. Beste bi tantu egingo balitu, multzoburu izatea ere lortuko luke, eta horrekin argituta geratuko lirateke finalerdiak, eta baita finalerdi bakoitza noiz eta noin jokatuko den ere. Amabi eta bat, oso erraz jokatzen ari da Jokin, eta Iraitz gozatzera etorri da,
asmo eta borondate horrekin, baina orain arte gozatzeko aukera hundirik ez du izan. Zazpi eta utx aurreatu zaio Altuna, pankutxu bat egindu sakeari ezin izan dio utxi, bi pilotaka da aski izan ditu berriz ere Altunak. Tanto egiteko une honetan, lehenbiziko eten aldi duzean, Altunak 12, Zubizarretak 1. Amabi eta bat Altuna irabazten. Tanto bat gehiago behar du. Multzo buru gisa sailkatzeko. Eraman Zubizarretak. Gantxoa Txokora. Bai, botera jokarazten du beti. Beno, ba, multzo honetan inork ezin dio aurrerik hartu Altunari. Artolak lehenbiziko bia galdu egin zituen, hirugarrena jokatzerik ere ez du izan. Zubizarretak Artolari irabazi zion, baina gaur hemendik aurrerako 21 tantoak jarraian egingo balitu ere eluke aurrera egiteko aukerarik izango. Altuna multzoburu sailkatu da eta bigarren postua jakarentzat. Datorren larun batean nafar bat Labriten izango da. Bai. Pello Etxeberria, bai. Ja dagoeneko badakigu. Pello Etxeberriak eta jakak larun batean Labriten jokatuko dute. Eta Altunak eta Lasok igandean Eibarko astelena pilotalekuan. Ea zenbat denbora iraute duten sarrerek salgai. Bi beteka da izango dira. Bai. Elena, nor duzu ondoan? Ba, esango nuke, oraindik naiz eta bere partidua maitu sufritzen jarraitzen duen mutila. Baina Senar, arratsaldeon. Arratsaldeon. Sufritzen diot, Iraiz ikusten ari garelako oso atzatik markagailuan bere eman ezin da. Bai, jokinen kontra bagenek ondanok lan oso zaiko gozitula. Eta ala xizaten nahi da, ez? Zeu, pozik, zeure buruarekin naiz eta lortu ez finalaretan sartzeko helburua, baina? Bueno, galduta uste sekula ez dela pozik goten, ez? Nik esango nuke, gaizki ez dela jokau. Hor, partidu erdi alde arte, ba, ritmoa nien itzen jartzen. Hor, buelte eman dut, 8:30 jarren ez aurretik. Bueno, gero nik uste beak, nik orduan bezala pauso bat aurrein dola. Ritmoa beak jarri dit, eskubi ezker esplaza honen aukantxan, da bete inaiz ez, da barruti bintzat partidu nahi oso horra iruduzat, eta ez izan dio gero ja buelta eman. Irureunda iruroita behatzi pilotaka da. Bai, asko dira ez, lauter din, esan da ez nekin zen batzien, barrutik partidu oso horra intzat. Ni uste, ritmoa jartzen hori zen boladan ikusten zela partidu irazte bat neukela. Eta bueno, gero ja behin ba 18. tanto indietenen, ni uste baia tentsua baja bindala azken salkatzeko gero pegatu nahez, eta bueno, pena bat. Hala ere aurrean zenuena etzen edo nor promozio mailakoan, bigarren mailan eskabuneko hundieneko hundienetako pilotaria, bai behintzat zortzi final tira, ia zortzi eto profesionalitan, sei final, lau txapel, bi lautardian. Bigarren pelotazio da proetxo arreo, venga, lehen bezala, saikoi. Pilotarik era harri bat ez, bigarren maila hortan urte asko dijo burun, maila ikera harri hauke eta gaina, bueno, holako partidutan, ba, ni ustet, bere eroitzen dela partiduk, gaur ikusia, fisikamente gehiago izan da, eta zoriontza besti eta gatzen. Dena den, zure aurrenengo lautardikoa izateko, balorazio positiboa, baina? Bueno, egia esan esatez dut, pixkat bola daka ez, azkoitin galdu non Julenen kontra. Gero aurreko asten eskiroz iraztea lortu non Labriten, da gaur partidu ez izan, ba esan bezala aukerak ikusien ez partidu erdi arte. Gero esan bezala beako betu rekuperatu, fisikamente partiduri oso ondeldu dio, eta bestik. Animo, hautsi goiari, eskerrik asko. Bai, zui. Bigarrena lortu duzu izarretak, hirugarrenik ez oraingo. 16 eta 2, Elena, arnasari buelta eman, erabat eman gabe aldago oraindik? Senar, ala iruditu zait, ez? Elkarrizketan arnaska antxean ote, ari ote zen oraindik. Bai, ala ere denbora luzea da, aukian eserita dagoela, eta eserita dagoela aukian hemen erreboteko kristalatzean dauden aukietan eserita dago, eta ez dakit, ba, behar bada orduritasunarena edo ez dakit. Bai.
denbora asko da. Ja, mintu dela. Oso oso gogorra izan da, 369 pilotaka da. 59 minutu eta 10 segundoan. Eta altuna. Itxuraz bai, Xavier berekin hitz egin dugu ta ez utzi zait. Postulixo margenan adala. Eman dio la cuenta lege. Bai, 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 hori esan dugu bintzat bai. Beno, Suizarretak. Bere jokaldi venga, beize, klasikoetako bat egin du. Bere jokaldietako bat. Ez dakit arkamen askatu duen, eh? Hor esku altxatu pixat. Hemen txea txadenean. Hor ez du engainatu. Jokinek. Eta Suizarretak edarki egin du jokaldia. Abiadurarekin. Ea pixkat, behintzat jokatzeko aukera baduen. Eta gozatzeko aukera ere bai. Ea sakeari eusten dion orain. Txokoan, zuzenean arraxe joan da altuna. Baina kanpora! Baina rematera joan den bitan, aurreko tantoan ere bai, bietan zuzenean ara abiatu da jokin altuna. Lehenengoan zabalera eta azkeneko honetan txokora. Bai, lau eta basei. Venga, hi. Venga, beize, sake hoi, bote ondo inazi, bale? Venga, ezkerpaide arrimau, venga, haupa irait. Zubizarretaren sakea. Lehenbiziko aldiz, sakea berak izan duenean, tantoa egitea, oraintxe lortu du. Olea, onietan jokatzen ari da, behin eta berri zaltuna. Ordu, ordu, gantxoa, jaso, altuna. Olea loratua, baztertu egin zaio. Eta txapara hori! Bost eta masei! Tanto bizia, amairu pilotaka da. Bueno, iraitz. Horain, tanto batzuetan behintzat ari da. Bere jokoa zein den erakusten eta bere zigilua uzten. Honek lasaitasun ematen du, azkenean pilotariak ere buruan eta beldurori badu, ez dian geratuko alnaiz. Hitzat, bost tanto egite baituzu bat, ez ere bostetik ja pasatzen zaren hau da seigarren alortuta badiru ditontak eri bada, baina pilotariei sekulako lasaitasun ematen di horrek. Atzo, 19 eta 2 galtzen joan ziren urrutiko etxea eta inatz. Eskapada erregin zuten bitantuan geratzeko. Marrera ere iritsi ziren, baina Larrazabalen eta Aburregi Mari Ezkornaren aurka, eta hemen sake Laburregia. Zubizarretak 17 eta 5. Altunak 9. urtez jarraian lortu du finalerdietan sartzea. Eta finalerdietan sartu denean, beti finalean. Hori da, hori da. Bada marka, esekulako. Bueno, baina, hau ere belarrondoko epelar hartutakoa da, eh? 2015ean, maila gorenean lehenbiziko txapelketa zuen. Eta, orduan, lehendabizi, Bengoetxea, lehendabizi, jokatu behar izan zuen, esango dizuet, Aritz Lasaren aurka, Lekunberri, 22 eta 13 irabazi zion. Urretxu errari. Final laurdenetako ligaskan sartu zen, Artolari, 22 eta 14 irabazi zion. Olaitzola bigarrenari. Hori da. Artean, Aimar, sasoi kurutina zela. Bueno, ia beteran, no? Baina, handik aurrera ere, urten saiean, lehiakurri izaten segitu zuen, Aimarrek. 22 eta 19 irabazi zion Olaitzolari eta hirugarren jardunaldira 9 tanto egin beharrean iritsi zen. Bai. Bengoetxearen kontra eta ez zituen egin. Begira. Azpian geratu zen. Buruan hori. Gaur atzaio. Bueno, orduan hasi berria zen. Bai, bai, bai. Bengoetxea baina berriz ordurako ia zakoza. Bai, bai, bai. Eta ofizioa eta
Bai, bai, halakoak gertatu izan dira. Oso peligrosa da txoko. 18 eta 5. Ja, bai, bai. Iragarkietarako. Azken etena dira. Emezortzi eta bost altun aurretik. Eta azte bi finalerdi geratu zaizkigu. Ba, izola larri. Eta jaka labriten larun batean altuna eta alaso. Eibarren igandean. Zoragarriak biak. Zoragarriak. Eraman. Ireki altunak jaso iraitzek. Olea luze. Asko ibili beharreko. Ba. Martin Aramendi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ataundar asko tartean alkatea bera, gaur atano irugarrenean. Bai, ala da. Nik egia esan beste plan manuen. Tolosara joateko nintzen Gipuzkoako bertsolari txapelketako final laurdenetako azken saiora, baina, bueno, ba, hau suertatu zenean, bi ataundarrak hemen izan da, ba, ona etorri behar, eta bai, ni bezala xe, ba, beste hainbat eta hainbat ataundar, etorri dira. Ilusio bai, sortu da taundarren artean gaurko jaialdiak, tira, lehen partiduan, bueno, beinateek ez du irabazterik izan, baina berea materik izan du, bigarrenean behar bada gehiago sofritzen ari zarete. Bai, ala da, bueno, biek ala biek ere, izan litezken aurkaririk zaienak edo txarren azituzten gaur, ikusi da, zenba jokatzen duen Bakaikoak, Zimela da, defentsa ikaragarria du, ez du opari bakar bat ere egiten, eta altunari buruz bat zer esan, ez da? Baina bai, nik uste Beinatek partida bikaina egin duela, oso itxura ona eman du, eta pena, ba, bueno, hortxe geratu dela, ateetan, final erdietako ateetan, eta iraitzek ere, ba, pozik egoteko motiboa baditu. Bueno, zuek okerrezpanago hor atarnaldean ari zarete, prestatzen jaialdi politien bat, kontei guztu, Martin. Bai, hori ere gaur hemen gertatzen zenaren baitan zegoen, azaroaren 15ean, daukagu pentsatuta, hiru ataundarrek jokatuko duten partida bat antolatzea, oraindik ez da gertatu hori profesionaletan, eta bai, ba, aurreratu ingo dizuet, primizia emango dizuet, hori izango dira alde batetik Senar eta Albizu, eta bestetik Zubizarreta eta Iztueta. Uztet, kombinazio oso polita dela, eta bueno, bai, giro polita sortzen den, eta azaroren 15ean izango da, ostiralarekin. Herriaren zat ez dago politiagoa antolatzerik. Hala da, ba, ez dakit, Herriko hiru pilotari partida berean ikustea oso oso zaila da, eta bueno, oraintxe bertan aukera daukagunez, ba, baliatu egin behar, da, pentsatu nahi dut, ba, bueno, herritarrak ere mugituko direla. Ez da frontoia utzik izango da ziur. Eskerrik asko, Martin. Zuei. Martin Aramendi, ataungo alkate jauna. Bueno, ba, amabostean lehen irukin, indek, itan don, irukin ataungo jaialdi eder hori eta partida nagusia ilusio eragiteko moduko. Bai, berri perro nahi bek? Zekulakoa da, zirkuito ilusioetan izotea. Ireit, behiz, esak ondo, i, teskuiz hau egen hori, ezker paitea, altunak falta egin du. Sake laburre egitera du, disimulatzen saiatu da. Oidek, venga, i, patxaran, Bai, arraren gainean, nion du bote. Sake egin duen disimulatzen saiatu da, eta honaz etorren berriz ere sake egitera, baina zeharka epaiari begiratu diota. Eta ez, falta. 6 eta 20. Jaso. Moztu. Hor dukera, zabalean luzu. Erra, oh, ikaina. Hogeita bat eta sei. Aixe irabazten ari da. Ira bat nagusi. Eta, pentsa zer nolako txapelketa daraman jokinek. Lehen da bizi. Artolaren aurka jokatu zuen Eibarren. 11ana joan ziren, baina handik aurrera tanto bakarra egin zuen Artolak. 22 eta 12. Ondoren Jakaren aurka lengo igandean Gasteizen eta 9 tanturekin utzi zuen Jaka. Eta gaur oraingoz 6 daramatza Zubizarreta.
Iraitz. Hori ez da iritsi. Hogeita bi eta sei, hirugarren puntua. Eta multzo buru sailkaturik. Beste erakustaldi bat. Jokin Altunak jaka bi punturekin geratu da sailkapenean, zubizarretari irabazi egin zion eta Artolaren aurkakoa jokatu gabe irabazi du. Artolaren lesioagatik puntu bakarrarekin geratu da honen bestez Zubizarreta, eta batere punturi gabe sailkapenean azkenean bi jokatu eta hirugarrena jokatu ezinik Artola. 143 pilotaka da jo dituzte, alegia lehenbiziko partidan jo duten kopuruaren erdira ere ez dira urbildu. Bai. Pentsa, han 369 bigarren honetan 143. Alako bi jo izan balituzte ere 306 lirateke, eta pentsa 306-tik zenbat geratuko litzaizkieken 369-rako beste gisa bateko partida espero genuen eta halaxe izan da. Eta Zubizarretak 7 tanturekin edo gutxiagorekin utzi beharra zeukan Altuna, lanzaiak ziren bera geratu da 6 tanturekin. Hiru erakustaldi eginda eta nik uste sasoi betean iritsiko dela finalerdietara gaur egungo txapelduna. Elena. Jokin Altuna, zorionak. Eskerrik asko. Entrenamendu gogor bat izatera heldu alda gaurkoa? Ez, bueno, uste baino, komodo honda partida hasieratik nahi nun bezala xetak adondi bat indet, eta bueno, konfiantza eman dit. Eta bueno, behaik albeak arre bez, ez? Kosta intzaiola esango nuke hor, ja hasieratik enoso atzetik, eta bueno, beti izaten duna. Ondo aste importantea da, eta oso kontentu. Arrain txikiarekin batera errukirik ez? No ez, errukirik hemen inokin ez dau. Azkenen gaina hor gabiltzen nahi, inoi enuk esango gustatzen zaio nik aurkarik erruki ukitzea, eta esate izutena, denok tope jutegea, eta gaina ikusita gaur egun kalendarian hola dan, astez-aste, 13 indagonez naiz, bate, ozortzi indagonez batez naiz erlaxatu, ze baki, deharki asko pixkat relaxatze bat zea, egozin min, egozin gauz hartzezula, eta semifinala gaia gainen dakeu. Lehen partidu 12 irabazi zenuen, bigarrena 9an eta hirugarrena 6an. Ezin da modurik hobeagoan iritsi finalerdietara, Jokin? Bai, finalerdita. Azkenen oso kontentu, ondo ligia oso nahi dut, baina azkenen pauso bat eman dut, gehiago ez, eta esate izutena. Oso kontentu nahu, baina importantena da finalerdita iristea, oan ja beste txabelketa bat astea, baina ondo aiatzen naiz, aitzaki gabe, eta garrantzitsu nahi da. Bueno, oraingoz aurkaririk ez duzu izan. Barkatu. Bueno, ez, oraingoz ondo, partidutak irabaztez aparte nahiko ondo irabazikut partiduk, baina alderantziz larrixo dobili izan du nahi zenen, semifinalet eritxitako nestet pentsatu izan, ez daugetela aukerik irabazteko, eta guaino semifinalet eritxita earki asko dakindik irabazteko aukerak bauzketela, baina galtzeko ke, bai, baina positiua izan behar da, ondo ikusten naiz, tope prestatuko daste haure, eta iganden daugetela uste semifinala, eta dena batea jungo naiz, premioak iztona da, eta saiatuko nez tope. Badakit honezkero badakizula, baina igandean, gaur zortzi, Eibarren eta Unai Lasoren kontra. Bai, igandero ez dela, igandero partidu ez, ja igande asko inez jokatzen segidan, ia beti igandea tokatzen zait, eta guztua jongo inez jokatzea, semifinala handi bat, aurkari handi baten kontra, partidu oso zaie, baina berri hor nahu semifinalen, eta horre eristegan guzti dukitzen jaukerak irabazteko, eta gaina izela dakit, eta tope prestatuko, eta ber, irabazteten. Pasaren urtean ez zuen jokatzerik izan, ebakuntza egin eta bajan zegoelako, minartuta zegoelako Unai, berriz ere bueltan da, berriz ere lagunenen artean, eta berriz ere finalerako bidean. Ba, edo noski, Unai, olako lesioa pasata gero ikusi izan ez, banakare ez edo gutxi finale eritxi izan, ze txapelketa entzun, jo finalen, ba, bueno, behak etzun euniko guen auki, baino, beha ondo daunen pelotari ikaragarri da, eta beareia urtek eta mazki hor beti finalan ingurun bueltaka, eta partidu zaie da, baina esate izut. Altura otan, enaiz batek eskatzen aurkari nibei da, zebakit ez zertako ez dula balio. Oso favorito atea nahi zenen golpe latza gartu jut, daldera antzize hain favorito izan du ez nahi zenene, irabazi izan dut ez, bakit importantena zu nola eriztu zean dela.
Ba, ondo iristen ez behintzat, eta alde hortatik ganez agarantzitsuna mini gau benaula, astea daket ondo prestatzeko semifinala, eta denan beharra eukikot. Zuretzat hobeto, Eibarren igandean jokatzea larun batean Labriten baino? Bueno, ez dut uste biontzako aldeik daunik, unai pelotari handi da, bai Labriten, bai Eibarren, bai hemen, eta ni berdin. Pelotarik hemen beti izatet frontoiak ez ditue partiduk irabazten, eta naiz eta batzutan aitzean, da ondo tortzean, ba, bueno, frontoia, materialai, zerbait eta zeitzen barra dau, baina azkenen esatik zutena, pelotari handi dana fronte guztietan da handi, eta en Labriten izan bazan aukera gutxu gonitu nik usten dagoen Eibarren dalako gehiorez. Zorionak, Jokin, eskerrik asko. Zuri, eskerrik asko. Bederatzigarren urtez jarraian, lauterdiko final erdietan sartu da, eta datorren igandean irabaziko balu, bederatzi final jarraian jokatuak izango dituzke, marka historikoak dira, ikaragarriak dira. Ai. Eta, bueno, lau pilotariak iritsiko dira nik uste sasoi aherrean. Bai, nik uste dagoak izten dira sasoi ikaragarrian. Favoritorik... Horain hitz egingo dugu, favoritu ez. Altunak, 17 egindako izan ditu, galduak hiru esterik ez, Zubizarretak hiru egindako eta bost galdutako. Sakez 6 egin ditu Altunak. Bat ere Zubizarretak, iparetaz bat Jokinek. Dejadaz bi Altunak, bakarra Zubizarretak, dejadagile oso trebea izan arren. Airez egindakoak bi Altuna hirugarrenak. Moztuta bina egin dituzte. Eta luze jota lau Altunak. Airez, 14 pilotaka da Altunak, 13 Zubizarretak. Orotara, 143 jo dituzte. 35 minutura ez da iritsi. Eta emaitza oso garbia. Kantxan ikusi dugunaren isla besterik ez da. Emaitza. Altuna hirugarrenak, 22, Zubizarra eta hirugarrenak, 6, eta ea zer dioskun Ataundarrak. Irei, Zubizarreta, ametsa gaizto bihurtu alda? Bai, momentun behintzen, bai. Txiki utzi nau, nik uste nire jentsazioa zen lauta utxo, bosta utx galtzen, baina, bueno, hankazen naizela gaizki sartu partidua, baina bai, gero hortik aurrea... Nik nire ez dut ondoin, baina behak enik uste, ba, ditu arazi inditela eta gainetik pasatik. Bueno, lan zailak ziren, 22 eta 7 bazi behartzen nion dagoen handienari, lan zailak ziren, baina zeurea gehiago emateko esperantzan etorri zara? Bai, gauzako beto inen itula argi dau. Baina, bueno, azkenen betiko diskursoa, askotan esaten dugu. Batek errez irabazi honen, ba, gure ez teula eman, baina eski igual beak ez ditutzi ez dara, ez? Egia da, ba, pelotazo batzutan bai noski gehiago itean neukela, baina esan dizut, aseran lau bost hortarte sensazioa zen, ba, bueno, pelotan atzetik gainitzen korrika, baina beak urrengo pelotazoa beti, behartzan tokia, eta pixkatu hobeto, velozia de gehiago, angulo gehiokin, eta dana hobeto ikesiten sensazioa zen, eta bai, horre esan dagoa, pixkat unditu arazi indit, eta gaine hartu dit, ez dut, ba, bueno, ez dut armaik euki kontraiteko, eta, bueno, argi dau, beha, gaur eguneko hobena da, nik nereare perfecto inbarra neuken ba estutzeko, eta ez detin, eta beha gauzako sondo eta oso erresin ditu, eta, bueno, ba, erresira hozi dit. Haundiena, egunko haundiena dela bazenekien, etorri aurretik, barruan are eta gogorrago eta haundiagoa iruditu zaizu? Bai, gutxitan eukiet, sensazio hau. Osa, ikezon bakoitze, ba, ni baino hobeto ikezon pelotazo guztitan, eta bai, nire sensazioa zen gaur txiki uste zitela. Bai, hobena da, esate izut, zaie da beron konklusio katatzean, nik pixkat gehiago itean euken, baino behak oso errex ikezitun gauzak, zaki pelota bat gaizki jodon, pixkat saltzen banitzen, o perfecto ez banun jotzen pelotazoa, korrikan ijon berriz pelotan atzetik, eta bueno, erresa da, gaurko partiduta zitzeikia, osea, gainetik pasadit, eta ez dau, da, hoxe, realidade hoxe izan da, eta bueno, ala da. Bederatzigarren urtez jarraian dago final erditan zerbait egatik da? Bai, dudai gabe. Ba, bueno, behak palmaresa hor dauke, datuke ala eta numeroke ala esaten du ez.
behatzigarren finalerdi edo segidan, eta bueno, gaur rungo eta historia luzeko espezialistaik haundinetakoa da, eta bueno, bueno, partidu behar badaukea, bik, unai enkontra uste daukela, eta bueno, ba, guain ja ikusle bezala gozauko dugu, eta ikasi, eta lanen segitza tokatzen da. Bueno, badakit orain beroan, eta bar, bueno, hausnarketa sendoagoak edo egitea zailagoa izango dela, baina Lautardiko esperientzia hau lehen mailan egin duzun, bete duzun Lautardiko honen balorazioa positiboa. Bai, bai, esate izut, oain, ba, bueno, zaie da, azkenen momentuntan, ba, erres irabazte izunen, ba, zaie da, aurpegi honak ukitzea, baina, bai, prebia eta final zortzirenetan irabaztea lortu nun, gero ligaskan bi partidu erres galdu ditut, ni baino hobek izan die, eta gero, ba, bueno, Tafaian ondo lehiau nun, ez, pena Iñakin bukaera hoi, baina ondo eginen, ondo hainitzen nerea ematen meitzet, eta hoxe, pelotari handikin jokaudet, nere lehenengo ligaska finala ordenetan, eta bai, noski, ba, bueno, oben oikin, bai, akutsi die, saltoa daula, baina, bueno, lanen seitzeko ilusioare bai, eta, ba, bueno, pozik nau, nik uste firmauko nula, ba, prebian hasi nitzenen, azkeneko partidua hola iristea, Jokin enkontrare bai, eta bueno, penakin uaintxe bertan, baina nik uste hotzen, ba, txapelketa hona indetela, nire maia ba, dauketena behintzat orokorren eman detela, momentu puntual batzuk enduta, eta esan dagoa, bihartik aurrera lanen segitza tokatzen da, eta horri ekingo diogu. Animo eta zorionak, zauri ere, eskerrik asko iraitz. Eskerrik asko. Bueno, bi ataundarrak galduta, eta kolpea hundi xamarra gartu da joango dira etxera, baina zauriak osatzeko aukera izango dute Lehentxeako alkateak esan bezala hilaren 15ean datorren ostiralean 8. Eta honela segeratu dira finalerdiak. Jakak eta Pello Etxeberriak larun batean jokatuko dute. Labriten Iruñean eta Altunak eta Lasok igandean Eibarren astelena pilotalekuan, gero hirugarren eta laugarren postuetarako Azumarragan eta final handia Bilboko Bizkaia pilotalekuan. Datorren asteburua erra izango da benetan, labur Mikel. Jaka eta Pello Etxeberria, bai. Labriten. Bai, partida zoragarria, Pello Etxeberria netzako favorito da, baina egia da Jaka partida bakarrera sekulako arriskoa duela. Eta igandean, astelenan, Altuna eta Laso. Bai, ba, Altuna ikusi dugu. Sekulako mailan dagoela, baina uste dut Laso buruz burukoan, baina askoz erlaxatuago iritsiko dela, eta berarentzako gozatzeko partidu izango dela, eta horrelako egoera batean arrisko handia izango dugu nahik ere. Baina aurretik, ostiralean, B-serieko final erdiak izango ditugu, oraindik ez dakigu Agirre osatuko den, lesio seriorik baduen, eta horren baitan aldatu daitezke edo aldatuko dira gauzak. Agirrek eta Larrazabalek lortu dute beraien multzoan sailkatzea, bestean berriz Bakaikoak eta Egigurenek, Bakaikoa eta Egiguren hor izango dira, Agirre izango den ez dakigu, eta Agirrek jokatzerik ez balu, Ander Murua sartuko litzateke hirugarren postua Arrasatearraren zat izan da eta. Nola nahi geratzen direla ere, finalerdi ederrak izango dira eta datorren ostiral gauean ikusi ahal izango dituzue, baina aurretik bihar bueno, eta orain 8ak arte atzo Lasok eta Elordik Labriten jokatu zuten partidarekin uitzeko zaituztegu, baina aurrez gogoratu bihar astelen gauero bezala Gernikan izango garela eta Winter Series neguko lehiaketako partida eder bat emango dugula bertatik. Olaran eta Zabala, Urrutiaren eta Baskeren aurka. Besterik ez pilota zaleok, eskerrik asko, izan ongi! Aio!